Barakaldora gerturatu gara xamanak egitasmoa ezagutzeko. Beraiek endikalaen eta Hawaiian okit dira. Urteak atzera 121 kreu musika egitasmoan ezagutu genituen. Eta egun xamanak izenpean disko berria dute kalean. Gure gaurko protagonistak, ezkerraldean rapa euskeraz egiten aintzindariak izan ziren. Gu sortu genuen taldea 2000 urtean, 121 kriu, Barakaldo eta Bilbo artean. Hasieran ginen lau partaide eta gutxira ezagutu genuen Jaua. Berak egiten zituen baseak eta rapa oso gustoko zuen, orduan etorri izan kontzertu batera eta hor ezagutu ginen elkar, ezakit 2003, 2004 urtean. Eta hortik aurrera gure taldera sartu zen eta beti ibili gara bio elkarrekin. Behar bada historia askotan ez dakigu nola edo nolakoa den, ze askotan behar bada taldeak bai bazeuden, baino ez zuten ezer argitaratu edo. Baina bai esaten dugula Euskal Raparen historia hasten dela 2000 urtean Selecta kolektiboak atera zuenean bere lehenengo diska. Gero bai zegoen Mac eta gure garaian Raperos de Maús bai hortik fenomeno zehoz ere egiten euskaraz, zeuden zuk esaten duzu moduan aztarna batzuk, baina egia da behar bada gure zonaldean, ezkerraldean, Norte Apatxe eta 121 kriu izan gara behar bada bi lehenengo talde horietako batzuk. Ha habido evolución, sobre todo en lo que es los ritmos, la forma también los juegos de rapear. Antes igual era más lineal las canciones y ahora ahí la gente innova mucho también sobre el ritmo también y es curioso, pero siempre permanece también algo dentro de todo eso siempre permanece algo de lo viejo, de la esencia también. Yo creo, eso es así como lo veo yo. 121 taldearen jarduna aspaldi amaitu zen arren, berriro berreskuratu dute disko bat elkarrekin egiteko nahia. Kasu honetan, xamanak egitasmoa martxan jarriz. Berez dago erabaki bat bion artean hartuta. Gertatzen dana da, guk beti egin dugu lana elkarrekin, eta COVID garaian, ni jarri nintzen pizkatitzak ateratzera, hasieran nahiko blokeatuta, baina gero batean olako isuri bat egon zen eta eskatu nien nire ingurukoei basea. Maixari, Jauari eta batean Jauak bidalitako base gehienak oso ondo elkartzen zian nik egindako testuekin. Eta konturatu nintzen azkenean izan behar zela gupion arteko egindako lan bat ez. Azkenean 11 abesti dira eta 8 berak sortzen ditu. Ni normalean basea behar dut lehen. Bueno, ez beti, baina askotan egiten dut interneteko base batekin. Eta gero beraiek bidaltzen diate beste base bat eta topatzen dugu base ondo datorkion. Baina ni normalean beti behar dut instrumental bat. Atzean, bai. Hawaiian okit arduratu da kantuen baseak sortzeaz. Eskola zaharreko digia da bera, baino elementu ezberdinekin saiatu da disko honetan. Hay gente, por ejemplo, que trabaja todo MIDI o yo personalmente hago un poco de todas. Hay muchas técnicas porque hay gente que pone un sampleo directamente puede ser de un plato o de un controlador o cualquier sistema de reproducción de DJ y le mete un ritmo por otro lado y ahí queda ahí también el ritmo hecho. También es una forma guapa de hacerlo. Hay gente que trabaja también pues con samplers, o sea, máquinas para cargar sampleos y jugar con ello, y que es un rollo muy analógico, muy hardware, muy guapo también. Y luego pues lo de siempre, el DAW, el secuenciador de audio, buscando dónde robar ahí cachos.
temas de antiguos o nuevos o de cualquier cosa, buscar, digging in the crates, buscar ahí en las basuras, a ver lo que hay. Askotan nik esaten diot basua dugula elkarpuntu hori. Ze berak basuak eraikitzen dituen moduan oso erakargarriak dira niretzako eta azkenian bebai basu hori da Amalurrarekin lotzen gaituena. Eta ustez hor dago hildo hori bebai. Yo te diría que un 60% de los ritmos que hemos metido tienen algún instrumento y sobre todo construcción musical, que al final es algo que también lo hace un poco más Beresi porque, no sé decirte, o sea, es como tu firma personal a la hora de crear. Que me gusta mucho samplear y eso también, que también hay mucho sampleo también, pero un poco combinando todas las herramientas. Por separado, casi sin hablarnos, ya cada uno sabe un poco lo que le gusta al otro, ¿sabes? Y cuando nos juntamos no nos hace falta mucha historia. Arima urraturik, hortzak estuturik, nekatuta baina zutunik, espundik bat bezala, espundik bat bezala. Ikarari burra beldurrari broma, ikarari burra beldurrari broma. Nunda, bultza, zuntza, nunda, bultza, zuntza. Xamana kontzeptuari heldu diote diskoa borobiltze aldera. Amalurrari loturiko aipamen ugari topa daitezke hitzetan. Bageneukan abesti hori grabatuta aspaldi, justo, Xamanak grabatu genuela orain dela 3 edo 4 urte. Eta hitzak sortzerakoan konturatu gabe edo horrelako aztarnak gutxi genituen edo atera nituen pixkanaka, gehiago naturarekin harreman hori bilatuz, gu oso hiritarrak gara, baina bai maite dugu natura eta konturatzen gara gizarteak eta gu konkretuki naturari egiten diogunaz, ez? Orduan hori kritikatu nahiean bebai hitz asko atera nituen. Eta konturatu gabe Xamanak ematen zion guzti horri olako zentzu bat, ez? Txera buelta bat, oikune batera, gure mamua kanpora ateratzera, guzti hori normalean nire hitzetan bai dago presente, ezta. Baina izan zen zeozer, esan Xamana kontzeptutik abiatuta ni hori sortu nuela. Baizik eta dana ia lotuta neukala, banitu 3 edo 4 izenburu, eta lagun batek Maixak esan zian ustez hau da, berak ez zituen entzun abestiak, baina bai sonoritatea gaitik eta kontzeptu hartzeko bai gero portada batean, baina gero azkenean bai hartu duela olako pisu berezi bat guztia, ezta? Diskoko kantu batean no somos grupo, somos familia besten dute. Eta diskoan nabari da jarrera hori. Ugariak dira kantuetan agertzen diren lankidetzak. Eske oso zenidea gara, oso familia sentitzen gara. Beti esan dugu bainola da. Gu taldea baino de gara familia. Orduan, naiz eta hor agertzen dira 120 kriuko kide guztiak. Adibidez, Imanol Lamak orain dela aspaldi ezuela grabatzen. Izan da oso aukera polita berriz elkartzeko eta zeozer egiteko guztion artean. Bai, kolaborazioak bilatu genuen pizkanaka, inguruko lagunen parte hartzea bermatuz, hori guretzako oso garrantzitsua da, eta aldi berean bilatu musikaltasun bat edo gauza ezberdina topatzea diskan. Horregaitik adibidez Etxekoi, dala Suaia eta Marrebelen DJak sartzen du base bat non Likel Georgek trompeta jotzen duen, Charles Cooperrek jotzen du saxoa, gero con el pandero de Peñaparda. Gero bai DJ Lau Kristolana egiten du, incluso zati batean erabiltzen du turnablisra sartzeko haizea. MC moduan
189an beti gure letrak gureak dira. Orduan MC guztiek beraien, Nortapatx eta Kriu kokideek beraien letrak egin dituzte. Adibidez, bai daudela Aiderzen Arruzabitiak egin jako Alcatrazen estribilloa hori nik egin dut, baina normalean kolaboratzaile guztiak beraien zatia egiten dute. Rapean horrela izaten da. Ia guztietan horrela izan da, nik botatzen nuen hasierako pedrada hori edo ari hori beraiek hartzeko, abesti baten izan ezik Jurassic Park, non batzen garen Hortapatx eta Onda Kriu, hori izan zen Lama, Imanol Lamaren ideia, konpartitu daukagu WhatsApp talde bat, eta konpartituzun, eta esan, hau lapurtuko izut, eta sartuko du Xamana diskan, eta oso polita alditu zen. Abesti horretan gainera basea zen internetekoa, eta jauak atera bere izan zuen azkenengo momentuan base hori, eta netzako atera zuen kriston basea oso potentea eta oso kainerua. Lehen esan dugu moduan, bebai guretzako rapatik gatozela oso garrantzitsua da DJ-aren presentzia. Horregaitik konbidatu genuen DJ Lau, Lala Barakaldoko DJ mitiko bat, eta bi abestitan sartu ditu scratchak, Kyoton eta La Cuevan, eta gero bebai eduki dugu kolaborazio oso berezi bat izan dela Bismarck Bart and Rainy Movie Mondays, diala Kaliforniako bi lagun, bat bizi da hemen, Barakaldon, eta abesti hori egin zuten orain dela aspaldi, eta gero gu bai hartu genuen eta grabatu genuen orain dela urte batzuk, eta izan da hori abia puntu hori diska honentzako, ezta. Feliz, pero en una guerra, con los ojos abiertos, como si Haití te me viera. En bloque fiera, asoma una fuerza de choque por Baviera. La fábula del elefante, la leyenda de la mantis, la cucaracha del sistema, penetrando hacia tu mente, lenta, constante. Catedral esbelta de interior en ruinas, Diskoan Bob Marley eta Silvio Rodríguezen kantu zatiak entzun daitezke besteak beste. Bi musikariak erreferentzi dira Xamanentzako, eta ez bakarrik musikalki. Bob Marleyena izan zen hori Lamak aurrekoan komentatu duguna Jurassic Parkeko estribilloan dago, eta berak hautatu zuen eta bai borobiltzen edo deskribatzen duela asko gure azken urteetako ibilbidea, ez? Aurrera jarraitzea eta borroka ez duetenik eta aurrera egingo dugula euskararen eta gure zonaldearen defentsa horretan, ez? Eta gero Silbiorena, zando gura musikaltasun hori bilatuz, beti izan da referente guretzat, kantautoreak, Silbio, Paco Ibáñez, hainbat. Eta bueno, Eiderren ideia izan zen, Eider eta Davidena, eta aurrera oso posi. Asi bizi posa, arribitzi lepotik zintzilik, isilik sentitzean, zure besarkada nire gainean, zure eskuari lotuta, hartalde honetan galduta, batzutan behartuta. Diskoa Taupaka zigilupean argitaratzen da. Sarean, deskarga librean elkartaren atarri digitalean. Fisikoan berriz, vinilo formatu errean. Ez dakit ikuslegoak dakien, baina taupaka.eusen hor topatu aldituzue gure elkarteko talde guztien diskak deskargatzeko libre, eta hasieratik horrela egin genuen, eta da modu bat, konpartitzeko gure kultura modu libre batean, behar bada jendea aukerarik ez daukana edo dana alakoa, eta gero jendeak hartu nahi badu, erosi nahi badu, egin dugu edizio berezi bat, viniloan, 200 ale, eta oso posik emaitzarekin, Martzek egin du diseinua, artworka, dala Zornotzako artista bat, eta oso posik orokorrean gelditu gara, oso.
Dinosaurio al micro, yo critico, tú criticas, es un rito, aprende a rapear de una... Jurassic Park kantuan Norte Apatxeko kideak dituzte lagun. Dinosaurioak bueltan datoz, rap eszena astintzeko asmoz. Bai oso, esan duguna, 123 izan da familia, baino 121 apatxe be bai. Osea, azkenean ez dugu ulertzen gure bidea, bitaldeak egin duten lana elkartu gabe, ez? Eta bai, usteot beti egongo garela, modu batean ala bestean zehozer egiten, erritmo batekin ala besteekin, baina bai, Raiko orain adidez atera du Opio Errebeldea liburua. Bai, JK. Rufo aria prestatzen zehozer hortik, honek bai balio izan du beste batzuk aktibatzeko, eta hori hona da. Bai, dago orain uste solako nahasketa bat, Odei Barrosok esaten zuen aurreko gunean elkarrizketa batean, rapari falta zaiola gu gure ikuslegoa usteari, izateari ustea, hau da, oraindik ez dagoela ikuslego argi bat, edo bada regearekin bai elkartzen da, eta regeak bai dauka olako ikuslego bat. Baina rapak oraindik ez du lortu heltzea. Baina bai dago bestaldetik mugimendua, eta daude talde asko. Eta hortik abiatuta ne ustez zeozer polita gertatuko da. Bai, rapa beti azkenean da beste musika batzutik eratorritako musika. Orduan soul, jazz, reggae, horrelako musikak daukate bere kutsua rapean. Bai, bilatu dugu, gainea Charles Cooper eukita hemendik inguruan dala kriston musikaria, jo izan duela estatu batuetan kriston jendearekin, etorri zan eta momentu batean eman zion kriston buelta abestiari. Kode zar batekin jolasean, arriskuan, zorkuntzaren atarian, urruneko galaxia batean lanean, sentimenduen edukia etengabeko izuria, milioi bat hitz, milaka ditz, eundaka horri, amaika lapitz, zertaz idatziko nukenik, bizitza bortitz, izango ez balitz. Betirako nerabe naz ni, negua Paris Belleville, izan zen nire naz bil. Jarrerak badu poesia, belauniko bakarrik baldin banaz Kapernik. Zena eta razoiaren elkar puntua, jolasean aritzeko gune diafanoa, ruki jaunari ohorea, keinuen eremua, gure kodea. Rapak zaletu ugari ditu gurean, baina apenas du isla ohiko komunikabideetan. Gauzak apurka aldatzen ari direla diote, mugimendua gora egiten duen heinean. Gero eta gehiago. Nire ustez urte askotan zakita ahaztuak izan garen, baina bai behar bada zaila da, esatea, baina behar genuen arreta ez ziguten eman. Gehien bat ez gure musika mailagatik, baizik eta euskararen aldetik garrantzitsua zelako horrelako eskualde batean prozesu hori egitea, rapa, euskaraz, eta orain bai dago fokoa gehiago jarrita. Gure ibilbide honetan beti somatu dugu esfortzu handia egin dugula zeozer eratzeko. Ez genikin oso ondo zer, baina bai azkenean sortu dugula sare bat. Eta hemen gauden leku honetan ikusten da, Barakaldoko beste jendearekin bebai, jende gaztearekin, inoiz ez dugu izan olako ego handirik, orduan gertutasun hori beti izan dugu eta guretzako oso garrantzitsua da hori. Bi musikariak pozik daude disko argia ikusi duelako egoera zail honetan. Oraingoz ez dituzte aurreikusi zuzeneko emanaldiak, baina bi sortzaile ipurterreak ezagututa, segur xamanak egitasmoa gertokietara egingo duela salto. Gu oso pozik gelditu gara eta badakigu orain ez bada hemendik urte batera edo 2 urtetara zeozer egingo dugula, abestiak ez dira pasatzen. Eta orain ez dugu beharra, biok izan gara eta orain dela gutxi, ez dugu behar hori orain jotzeko, nire ustez. Baina ziurazki zurtatuko da hemendik. La verdad que pintaría poco en la historia, porque solo me tendría que limitar a poner los ritmos, a no ser que preparásemos algo igual más de live o de directo, así como tal, de tocar y cacharrear.
pero la verdad que poco. Los que más han hecho son los músicos, sobre todo, la gente que ha tomado parte y todo en el disco es lo bonito y lo especial que le da ese toque al disco. Vale, yo hago la base también, no me va a quitar ese mérito, pero soy el que menos pinta, por lo menos en un directo, en el show. Ez dugu hitz egin gure artean, nahingo geniken, baina bai ni berak esan duen moduan bilatuko nuela kontzertu batean organiko hori edo behintzat musikaltasun hori, eta inguruan eukita David Zeider moduko musikariak oso erraza da zeo zer ezberdin egitea.